Proiektuaren helburua da energia aurreztea. Eta energia aurrezteko eskoletan ekintzak martxan jartzea. 3 zentroekin ari gara, Elgetako herri eskolarekin, Karesiko ikastetxearekin, Oñatiko eta Antsolako herri eskolarekin. Gure 3. ikasturtea esan duzun bezala, 2022-2023 ikasturtean hasi ginen, eta hor udalakin elkarlanian erabaki izan proiektu honetan sartzia. Gehien bat, energia konsumo desberdinak, gure kasuan konsumo uranak, elektrizitateana eta gasanak, konsumo horrek aztertzeko, horien inguruan hausnartzeko, gauza berri pilo bat ikasteko, eta gero barne horren ekiteko, eta konsumo arduratsu baten bidea hartzeko. Hasieratik argi genekan kontzientzia bat sortu nahi nula aurrekin, txikitatik, oinarri batzuk sortuz, energian inguruan, pixkat etorkizunera begira, horrek ikus bai, larrialdi batzuk kliman aldaketan diala eta hori kontzientzian transpasatzea aurrei oso eukisa da, eta gainera proiektu honek, aipatu duen monitorizio sistema honekin bai, umiek ikusten dabe zinan benetako realitatea dira, zenbat gastatzen den, zenbat ordaintzen den, eta hori aurrezteko ze bide dago zen, eta hori barrenatzen da txikitatik, eta espero etorkizunean bai, hori jarraitzea, bide hortatik jarraitzea. Aurten buru belarri sartu da eskolia baita, eta gu gustora nahi dulako gaztiak inplikatzia pixka bat, konsumo maila kontziente baten. Eta hor gabiz danok ikasten, nola ze pauso eraman, ez duzu imagina uretzen zenbat datu dian, nun txirrikiztu guztiak dian konsumo galtzaile bat esate baterako ura, gaza, argindarra, dana. Eta horretan gabiz buru belarri. Hasi ginean energia taldean, zetxi kontureuga diru asko gastatzen dula eskolan, eta udaletxeak asko gastatza dela eskolako gauzetan, eta nahi du murriztia diru kontsumo hori. Alditzuzu gauzak diazen txufau gabetan, kalefazioen bide jarri, gutxeu jartzeko alditzuzu gabetan pertsianak itxi olaperua mantentzen da barruan, komunetan boteia jarri ur gutxeu irtetzeko, itxurrixetan jarri bridak eta gauza gehiago. Guretako ikastetxe klike proiektuan 3. urtia da, ni hasieratik nau horretan, orduan lehenengo urtian, ikerketa ingeben, ipine geben uretan, grifotan bridak, ingeben temperatura neurketak, ikusteko berogailua gehiago edo gutxiago piztuta euki. Zigarren mailan nau eta aurreko urtetik nau energia taldean, eta baigenduna gehien bada, klasetatik eta fan, zela dauen, kalefazioa dauen itxongitea, argixak zenbat zelakoa dian, ledak edo fluoreszentiak, eta zenbat kontsumitzen dauen argixak eta. 3. urte honetan beguru pilen bat azterketia, bakoitza bere etxian zer dan ze egoeratan gauzen, eta hurrengo energia batzorderako ekarri bihu elektrizitatea, ura eta gazan fakturak. Gero etxian jarri du erregleta batzuk telebista eta itxumitzeko eta wifi xabe baita, eta orduan gehiago aurrezten du fakturan. Horiek zer dira, zer motatokoa? Ledak? Ez. Horiek dira halogenoak, apuntatu, halogenoak.